Bueno, Bilbora goaz, ez? Edo agian Erromara. Baina, bueno, saiatuko gara trena hartzen, ez dakit posiblea izango den, baina, bueno, saiatuko gara heltzen, eta badakigu han ez dugula esebez ikusiko, baina, beno, behintzat ambientea eta ea emakumek berriro beste kopa bat, liga edo dena delakoa irabazten duten, eta orain dagoen ambiente berdina haiekin lortzen dugun ere. Bueno, Bilbora goiaz, Gabarra ikustera, eta ja ikusi dugu bastante petau dagoela Bilbo, así que ea leku buena topatzen dugun, aurkitzen dugun. Bitxienez Gabarra ikustea. Gure aitonak kontatu digute nola izan zen guztia, eta bagu bizitzera. Etxean askotan entzungo zenuten Gabarraren historiaren bat, nola irudikatzen duzu? Ba, ez dakit, ikusi ditut argazkiak eta jende piro egongo dela, animazio izugarria eta gainera Sevillan egon gara, Kartujan partidua ikusten eta hor ere animazioa izugarria izan zen eta berdina espero dugu. Zidu Atletik 40 urteren ostean, baina egia da gero emakumeen taldeak irabazi duela beste hainbatetan liga eta Gabarra ez dela atera, ez dakit zer iritzi duzun horren inguruan? Ba, txarto, irabazi badute neskak ere bai atera behar da Gabarra, noski. 40 urte hauetan Atletikek ez du irabazi holan txapelketa esanguratsurik, baina emakumezkoen taldeak bai irabazi ditu ligak eta irabazi ditu kopak. Zuk uste duzu atera bat zutela Gabarra? Ba bai, nik uste du baietz, baina egia da bere garaian inork ez zuela holan horren aldeko indar gehiek egin, ni neu ere barne. Orduan bai, akatz izan da, espero du etorkizunean aukera esatea hori gertatzeko. Iritsi duzu Renfek jarri izana hainbeste tren berezi? Ba, ondo, beste gauza batutarako ez badute jartzen ere, baina bueno, kasu honetan ondo, beharra badago, beharra bete behar da. Bueno, gu badakigu jendez beteta egongo dela, eta orduan bagoaz, pues a la aventura, berra aurkitzen dugu lekuren bat, edo zeo ze. Ez daukagu ideiarik ez, ez dakigu nona. Gu joango gara, y donde nos lleve el viento. Bueno, giroa ikustera zoazte batez. Hori da. Nik uste beti atera behar dela, emakumezkoek irabazi edo gizonezkoek irabazi, pena beste urte batzuetan ez atera izana, baina, bueno, aber zeo zer aldatzen den edo. Ze espero duzu gertatzea Gabarra zure aurretik pasatzen denean? Nik uste ez dudala ikusiko, así que ez daukat horrek ikuspen oso honik, baina, bueno, ambienteaz disfrutatzeran.